Futbolak lagun asko ere eman dituelako, noski, esaterako, txiki begiriztain. Bai. Orain Manchester City nabilena, hori da, kirol zuzendari lanetan. Bai. Berarekin ere tratua izango zen, noski? Bai, horiek tratu hona izan genuen gainera, momentu honak izan ziren, eta iruditzei kopako txapelketa irabazi genuen baita ere, eta elkarrekin, eta orain? Gero berak beste bide bat hartu zuen, eta... Orain? Baduzu harremanik edo mantentzen duzu? Ez da, bakoitza bere bidea egiten du, eta... Bai, begira. Zer den telebista, gaur bi bideoiek elkartu egingo dira. Hementxe, txiki begiriztain. Kaixo, Larra, zer moduz, espaldiko, zer behar, ala? Hementxe gode, Manchesterren, jodotake, hementxe guan digan futbolan jarraitzen geha. Ondo, pozik, aurten oso urtea honoa eta zaigu, eta hementxe gaude. Zesango dupa, handikan asko gogoratzen naiz. Gazte-gaztea nintzenean, orduntxe mutiltxo bat, 18 urtekin, 17 urtekin, entrenatzen, gero jolasten dutzen 18 urtekin, eta zuek gorzu deten. Nire laguntzen dala, Ignacio, Luis, Zu, Bixo, Genaro, danak laguntza handia eman ziaten, gero jajo nintzen Barcelonaldea eta alaxe izan zen. Zesango depa, txokotik atea, eta aldazunean, hementxe konbidatzen dizut Premier League edo asteburu bat honea etortzea, edo Champions League baita jolastuko dugu, eta honea etorri eta ondo pasituko dugu, seguro. Pasarka da, haundi bat denontzat, zuek familitzako baita ere. Horixe txiki begiriztainen mezua. Bueno, bueltan zerbait esateko momentua ere oraintxe duzu, nahi izan ezkero? Nik usten dut, berak egin duen bidea sekulakoa izan dela, ez? Arlo guztietan. Gazte etorri zen taldera, gazte jokalari ona, indartsua, burua ondo zuzenduta gainera, hori garrantzitza izaten da. Bai. Eta iruditzen zait sekulakoa egin duela, ez? Barcelonara juntzen, eta Barcelonan ibilbide handia bat egin zuen, eta oain kirol zuzendari bezala sekuloko egiten ari da. Poste naiz. Bera hor ikustea, espaldian ez detelako ikusi, eta... Gonbita egin dizu, Eskerrik asko, agurragatik. Hori da. Hango partida bat ikustera joan, edo? Deituko diot, a ber. Iritsiko da. Bisitan jundeik, Hori da. Nik lagunduko izu nahi bazu, ez dut ezautzen Manchester da. Bueno. Zoragarri. Vale. A ber, baza ikustea. Jesus Mari Zamora! Zu horregatik utzizten nuen bibotea? Zer, horregatik? Bai. Jesus Maringatik utzizten nuen bibotea? Garai bere, mentzat. Nahi, bai. Bibotea baino gehiago alako jokalaria izatea. Bai, ez da, artista. Ona. Jesus Mari Zamorarena, beraz, azken bibote hori. Esan duzu, nahi bai, haren kalitatea eta izan. Nik Realen ikusetan jokalarik honena izan da. Honena? Bai. Bai? Bai. Zertan zen, bereziki aparta? Denean zen ona. Zegiten zuen, futbolean oso erraz. Errez, dena zaukan, dena. Asko ibili, fisiko handia, kalidade handia zaukan, iruditzen zait... Izketan ere moldatzen da? Izketan ere moldatzen dela? Moldatzen alda. Bai. Begira, Zamora jauna. Egitan? Voy a felicitarte por dos motivos, aunque tendría muchos más. Primero, pues felicitarte por el programa que te van a dedicar, que seguro que vas a disfrutar mucho. Y segundo, pues recordar un poco todos esos años que estuvimos juntos, creo que fueron como 9 años, en el que compartimos junto con los aficionados y con todo lo que es la Real Sociedad, la alegría de los triunfos que conseguimos, que creo que son muy importantes y en lo que tú también tuviste un papel muy importante y muy reseñable. Y tanto que luego pues fuiste capitán. Y luego tengo en la retina una foto que me gusta mucho, que es tú con Visio y con Agus, el triunvirato que tanto rindió y tantos frutos dio en el equipo y que sirvió, en tu lugar quizás ahora porque duraste más, que sirvió para tener el nexo de unión con la siguiente generación que vino y con los extranjeros. Bueno, pues espero que disfrutes de todo esto. Un saludo, un fuerte abrazo
y disfruta también de lo que te viene, de lo que te ha venido en el aspecto personal. Es muy bonito. Larra, Zamora kendu du bigotea. Bai, aspaldi kendu zuen. Ta zuetze atrebitu. Ez da atrebintzia. Ez dauka gogorik. Gogori ez dauka Nik ez ditut imaginatzen egia esan bigote gabe. Ez kendu, hola ondo zaude. Bale, eskerrik Hitz asko. politak, Zamorak eskainetakoak. Bai. Jesus egin harreman hona dauka gainera. Beti ikusten dut itxe aurretik pasatzen bizikletan. Eta Inguruan zait, oso jokalari ona izan zen, oso persona ikusten dut. Realak izan duen jokalarik onena izan dela zalantzarik gabe. Zoragarri.